Mesedez, grabatu hau izorratu baino lehen. Gustatzen zait jostea txikitari. Diseinatzailea. Nik ikusten dut gehiago nire burua sortzaile bai. Sartu zitzaidan kaskoan egin nahi nuela asoka sozial bat. Eta zanden, azuela zai, egingo dut poltsatxoren bat. Eta saldu nuen dena. Horrela hasi nintzen, tema dut zerbait, egingo dut dena material berrebera abiliekin. Horti dator nire izena. Eta ni naiz kolorea. Erabili behar dugula arropa alik eta gehien. Eta gero, moda sostengarria erosi. Ez duzu mutilen dako ez ere egiten. Nik egiten dut pertsonen dako arropa. Eta gero norberak aukeratu behar du. Utzi ozu aurrari aukeratzen. Jendeak erosi nahi du asko. Ez ongi. Erosten dugun arropa gehiena dagoela egina ez dakit non, eta dagoen jendea oso baldintza txarretan dagoela. Nola konbentzitzen dudan jendea, txapa hauek sartzea. Urreko egunen esan zion emakume bat. Jotoi organikoa da, zer da hori? Ekologikoa dela. Ekologikoa, barazkiak bezala. Bueno, gaurkoan etxarri aranatzera hurbildu gara. Eta hemen, Andramari txoko honetan, Baselizan, hitzordua egin dugu Alazne Juanizekin. Alazne Juaniz berez, ez da txarriarra, ningun bizi da. Itxegin dugu, horreko da, eta badakizue, berarekin sukaldatu eta hitzira putzi biliko gara. Begira, etorriko da ez, etorri da! Egunon. Egunon! Zer moduz? Karagarria gainera. Bai, gaur bai. Oso ongi. Bai, eta? Sukaldatzeko prest? Bueno, venga. Bai. Sukaldatzeko prest. Bai. Pentsatu duzuzu sukaldatu, Alazne? Bai, pistoa. Aiba! Bai, nire familian da plater kutxuna, da erreza, eta nahiago nuen hola hartu plater bat. Sartu zaite, jateko gogoa. Bai, oso ongi. Erosketa batzuk egin barko ditugu, Bai. Bale, zuk esan nora, zuk egiten. Maxunen den da fangoa. Venga, guazten. I know it. You just can't help yourself. When you woke up this morning, everything was gone by. Half past 10, your head going ding dong, ringing like a bell from your head down to your toes. Like some boys trying to tell you there's something you should know. Last night you were flying, but today is so low. Ain't a time like these makes you wonder if you'll ever know the meaning of things as they appear to the others. Wives, husbands, brothers, fathers, sisters, and brothers. Don't you wish you didn't function? Don't you wish you didn't think beyond the next paycheck and the next little thing for you do? So make up your mind to go on. 'Cause when you woke up this morning, everything you had was gone. Woke up this morning. Woke up this morning. Woke up this morning. You wanna be the chosen one. Yeah, you know it. You just can't help yourself, yeah. Woke up this morning. Woke up this morning. Woke up this morning. Got yourself a gun. Got yourself a gun. Got yourself a gun. Bueno, listo. Pintxeak jarri dugu dela, Alberto daukagu hemen. Bai. Mesedez, grabatu hau izorratu baino lehen. Baina hasiko gara izorratzen, zuk esaten zuen. Hoi da. Alazne. Zerekin hasiko gara? Baratxuriarekin. Pisto bat egingo. Bai, venga. Baratxuria... Pistoa izan da gure etxean beti plater berezia, txukure. Bai? Bai. Bueno, a ber, pistoarekin gertatzen da, Zer gertatzen da? paiekin bezala. Gertatzen da, Batzuk esaten dute, pistoak ez du ez dakiz ere eramaten, besteak esaten dut pistoak... Bakoitzak egiten du bere etxean egiten den bezala. Hori da, nik egingo du gure etxeko pistoa. Vale. Alazne, esan dut aurkezpenean etxarren gaudela. Bai? Baina zitxandrea zara. Peto-petoa. Bai, zuek ez araula? Gerratxan? Eta eramat urte asko oso gutxi joan naizela, lan kontuengatik, baina oso txantearra nahi. Noiz bai joaten ba naizen mendik, txanteara itzuliko naiz, seguro nahi. Baina zuk esaten duzu, txantreatik atera zinela eta txantreara joan zinela. Eta hori? Ba, nire etxe parean dagoelako txantreia bat. Txantreako etxe mitiko Etxarri badago txantrea, orduan. Bai. Bilatu duzu zure Haiek igual ez dakite, baina hori txantrea da. Beraiek ez dakite. Nik zabaltzen dut etxeko lehioa eta ikusten dut txantrea nire auzoa gorreko da. Bai, Ez suabeago. dakit nola jarri. Suabeago jarri. Deitzen dugu Alberto. Ya Ya está.
Ez dugu itzali, ez? Ya está, Alberto, oso ongi, eskerrik asko. Eta galdetu nahi nizun, Alasne, zure etxeko lehioa zabaldu eta txantrea hori ikusten duzunean, txantrea datorkizu burura, eta zer da datorkizuna? Dena, kuadrilla, familia, laguna, dena. Auzoa, ni gainera ona etorri baino lehen, beti izan, parte hartu dut asko auzoa, pila bat. Orduan, karo, horregatik egiten dut, ni oso txantreagoa naiz, Ja. beti lan egin dut asko auzoan, egon nintzen lanean oekan, auzotegin, ludotekan, ikastolan, orduan, karo. Erakutsi diezu hemengo txantrea, hango lagunei. Bai, ezagutzen dut. Ezagutzen dute. Hortzen ginen jaietan, Txantreako lagunek ezagutzen dute hemengo txantrea eta hemengo biztanleek ez dute ezagutzen. Ez dakite txantrea. Bueno, igual jakingo dute, baina, karo, niretzat zakit jakingo duten Bai. etxe horiek direla txantreak daudela Nafarroan. Nafarrozean txantrea asko Hori daude, da, egia da. Eta etxarrin bilatu duzu zure txantrea partikular hori, baina jendearengan ere bilatu duzu elkartasun hori? Hartu zaituzte? Bai, kostatu zait, baina izan naiz nik, ni oso itxian ez. Eta gero gainera etorri nintzenean onutza, sartu nintzen berehala tabernan lanean. Horrek lagunduko zuen Mutilak. ere? Bai, lagundu zidan jende pila bat ezagutzen, Bai. baina harreman horretan, gero egoten nintzen ez hainbeste ordu lanean, Ja. hainbeste jendearekin, Karo. gero nahi nuela bakarrik egon. Osea, zen zure rollo- mesedez utxune. Claro, eta gero zen justo etorri nintzenean, orduan zen, baldin badaukat egun bat libre, noa nire auzora. Claro. Nire jendearekin egon. Behar duzu arnasa hartu pixka Orduan bat. kostatu zait asko. Bueno, Asko, baina baina ezagutu dut jendea eta dauzkadan laguna, gutxi batzuk, Bai. oso laguna dira. Maite ditut pila. Beraiek orduan maiteko zaituzte ere bai. Ez dakit. Ez dakit, baina berdin zaizu. Bai. Oso ongi. Nikaiek bai, pila bat, maite. Deitu nizunean, deitu nizun batez ere ezaguna delako zure oraingo ofizioa erabiligatik, ezta? Bai. Eta entzun izan dizut, diseinatzen duzula arropa, baina zuk ez duzula zure burua diseinatzailetzat hartzen. Ez, bat Eta ere. hori? Bueno, egia da batez ere gauza batzuk izan direla oso nire adibidez motxilak eta riñonerak eta hasieran hasi nintzen gauza horiekin izan dira oso nik sortua, nire diseinua oso. Arropak ere bai, baina bueno, dena dago asmatuta, nik hori oso... Bueno, baina zuk egin diozu. Hori da, nire zera jarri diot. Batez ere, bai, egia da, nik aukeratzen dudala zer egin nahi dudan eta hori ateratzen dut, patroiak ateratzen ditut eta nik egiten dut dena zerotik, hori ere egia da. Baina ez dakit, diseinatzailea, ez dakit, nik ikusten dut gehiago nire burua sortzaile bai, artisaua bai, ez dakit, baina diseinatzaile, ez dakit, igual da hitza, baina... Igual da hitza ez duzula zure buruan ongi enkajatzen, ez dakit ze kontzeptu. Hoi da, ni gainera, osea, da, nik ez dut ikasi diseinua eta hori galdetu galdean, behar igual da nizun, horregatik, ez dakit. Autodidakta zara, Alasne? Bai. Erabat. Ez erabat. Vale. Ez erabat. Osea, ni hasi nintzen, ni gustatzen zait jostea txikitarik. Baina, bai gustatu zaidala beti nire arropak tuneatzea, eta oso txikitatik ikasi nuen josten, eskuz josten oso ongi. Aha. Bai. Bai. Eta hartzen nituen dobladilloak, eta alako gauzak egiten dituen oso txikia nintzenetik. Bordatzen nuen nire erara, ez dut ikasi, nire amak erakusten ziaz bizkada gainetik, baina nik eta egiten dituen igual praka bakeroak, erabat bordatu, bai. Eta ez da pila bat. Eta hori txiki-txikitatik, gero hasi nintzenean auzotegi, lanean, auzotegi kulturetxean, txantrean. Hasi ginen, jarri genuen ikastaro bat patxu horrenan. Ah, bai, hola, bai. Koltsa horiek, Bai. Gustatzen zaidan pila bat jostea, zan nuen, bueno, egin genuen ordutegion batean, nik lanean hasi baino lehen eta hasi nintzen horretan. Bai. Hor ere hartu ditu kontzeptu bat, claro, ze gainera oso geometrikoa dena, eta gero, etorri nintzenean etxarrira, claro, nik beti egin ditut eskula, nik berez egiten nuen ceramika. Ai ba! Egin nuen, egon nintzen ikasten Iruñan zera tailer desberdinetan, eta nire gustatzen zait pila bat eskultura, pila bat. Ceramikan batez ere. Bai. Gero egin dut forja, bueno, eski saltzera bat naiz. Osea, artela... Bai, gustoko duzu bai, guzti hori. pila. Bai.
Eta etorri nintzenean onutza, ba, klaro, zer egingo du nik hemen, herri hontan, barkatu, Ite zaituzte pila. Eta orduan esan zian mutila, pues badago emakume bat hemen daukana dendatxo bat, treskin. Badakit, ezagutzen dut. Bai. Eta horrek egiten ditu konponketak eta arropa neurira eta hola, eta lehen ematen zituen ikastaroak. Joan nintzen eta esaten zuen, ja, aspaldi zituela ematen, ja bukatu zuela pixka terreta eta hola, eta esetz. Eta horregoan nintzen txapa ematen lortu nuen arte, eta ja behin deitu zian, eta benga, alazen animatu nahi zela eta aterako dudala talde bat. Eta hasi nintzen berarekin gehiago patronajea. Hori da. Gero, egin nuen aurrera, bueno, gero ja hasi nintzen nire historia honekin. Zure historia zer da, erabili? Bai. Eske nire historia honekin. Baina, gero, sartu zitzaidan kaskoan egin nahi nuela azoka sozial bat herrian. Zorri azoka sortu. Bai, ezagutzen dut zorri azoka. Hori da. Bai. Orduan, klaro, egin nahi nuen zerbait gai sozialak lantzeko, baina aldi berean, ekonomia solidarioa, ez dakit zer, pixka bat burujabetza, eta, klaro, behar nituen bertako ekoizleak eta artisauak, ez dagoen hainbeste. Eta zanen, zuela zai, nik egingo dut postutxoa jarriko dut egingo dut zerbait etxean. Claro. Nengoen espilirekin, egingo dut poltsatxoren bat. Jarri nuen azokan postutxoa eta saldu nuen dena. Begira. Eta jende pila batek, bani nahi nuke ez dakitzer, eta ni lanean nago eta berren ematen zian lotxa eta dena, klaro, nire lana ezen hori, baina, klaro, pixka bat bultzada emateagatik azokatxo horri, venga, ba. Eta horrela hasi nintzen. Baina ez dit bat erritzen, zure poltsak zoragarria dira, alazne. Osagarri horiek zoragarria dira. Baizki dago ni esatea, baina... Nik esan dut? Ja. Bai, beste gauza batzuekin ez nago hain flipatuta, baina egia da nire motxila da, nire kutxuna eta da atera nagoena aurrera, zoragarria dira. Arropare bai, egiten duzu bai aurrentzako eta bai helduentzako. Hori da. Ez? Hori da. Eta oso famatu dira zure motxilakin batera, zure gonatxo horiek. Ez? Oso politak... Aurrenak, diozu. Bai, bueno, aurrenak eta helduendako ere egiten ditu. Bai. Zuk orain dara mazuna zurea da? Bai. Goiko, orain, mandarrarekin ez dugu asko ikusten. Bueno, lehen ikusi da. Bai, lehen ikusi da. Zuk egindakoak. Eta erabiltzen duzuna asko da, oial ekologikoa. Hori da, hasi naiz duela gutxi ez. Hasi nintzenean, honekin, klaro, azoka soziala, zakitzen, egiten badut zerbait, egingo dut dena material berrebera abiliekin. Orduan, horti dator nire izena. Hasieran zen, nire izena, rollo moderneta egiten duen, eta jarri duen, bi zenbakiz. Era, bi zenbakiz, li. Baina, klaro, jendeak irakurtzen zuen gazteleraz. Dosera, gaizki. Eta azkenean erabaki nuen erabili nire filosofian barruan eta moda sustengarriaren barruan, eta erabili behar dugula arropa alik eta gehien. Eta gero, ja, arropa moda sustengarria erosi. Baina lehenengo, hori da lehenengo gauza. Daukazuna erabili. Ikusten erabili. Denbora guztian. Bai, eske ala behar du. Eta orduan, hori hasi nintzen ekologikoan, Kataluniako enpresa bati erosten diot oiala. Ez da erreza izanen, ez da? Oso zaila da, oial ekologikoa bilatzea. Nik normalean lan egiten du punto ez den kamiseta eta ez den oialekin. Eta orduan horiek lortzen ditut Katalunian, baina gero egiten ditut kamiseta hauek diren hola gurutzatuak, egiten ditut puntuan. Orduan, hasi nintzen beste oial batzuk erabiltzen, esan dizudan nahi. Eta orduan hasi nintzenean ekologikoan, hemen ez dago. Orduan, saltzidaten, honetan lanean dagoen beste barikurik tijeritas eta beste batzuk, saltzidaten, Alemanian badaudela beste enpresa batzuk, eta hola, eta bueno, ni ez naiz oso horretzabe. Ez gustatzen erostea gauzak oso urrun, orduan ez da hain ekologikoa. Karri behar baizkiat ez daki nondik, ez du zentzurik, orduan saiatzen ez erosten alik eta urrila. Horain hasi nahi dut hitz egiten Gironako enpresa honekin, ze hasi behar dira, ez historia da hauek prezioarena baino. Erabiltzen dute
oso kolorea pala. Eta ni naiz kolorea. Zure ezaugarritako bat kolorea da, ausardi hori da. Diseinuan ez naiz, esan dizut, ez naizela sentitzen super diseinatzaile. Baina kolorena bai dela nire fuerte Zure bat. ezaugarri bada. Bai. Eta orduan ez dut galdu nahi. Eta abentura guzti honetan, karo, zu sartzen zara oial ekologikoekin, zure filosofiarekin bat egiten, baina suposatzen dut, berez artisauek eta arazoak edo oztopoak baldin baituzte, ja, moda sostengarria egin nahi duen batek, izan ditula gehiago, edo baldintza pila, edo nola dago zuen egoera? Pues a ver, lehenengo eta behin, artisauen prestigioa galdu da. Hasi gaitezen hortik. Artisau orokorrean. Bai. Ze bere garaian, produktu hori zen oso ongi baloratuta zegoen. Ja, bai. Ez da Euskal Herrian batez ere. Bai. Baina, denborarekin eta gure eromen honekin, konsumoaren eromen honekin, jendea galdu du historia hori, jendea hasi da erosten edozein modutan, asko, jendeak erosten nahi du asko. Ez ongi, ez kalitate ona, asko. Orduan, klaro, erosi nahi baduzu asko, erosten dituzu motxilak, merkadilloetan, ez dakitzetan. Hori da arazoa handi bat. Jendeak ez duela gure gizarteak dauka arazo handi bat, baina gero instituzioen aldetik nola bultzatzen da guzti hau? Arazo hauek ditu ahal izateko? Ez ditugu laguntza asko izaten. Eta lorpen batzuk egon dira, eta ematen du instituzioetatik hasi direla orain pixka bat gaia hartzen, eta Nafarroan ere hartu da ere gaia pixka, baina kostatzen da zentzu guztietan. Ez gaude kontzientziatuta erosleak, ez gaude kontzientziatuta instituzioak. Orduan, iruditzen zait pixkat hori dela gure lan. Lehen esan diazu, gaudela gauza asko erosi nahi dituen erosle baten aurrean, non berdintzaion kalidadea eta gauzi hori. Nola kontzientziatu dezakegu jendea, jakinda, zuek egiten duzuena kalitatezkoa dela, gainera jendeak normalean asko erosten duen horrek ere diferentzialtasun bat bilatzen du, baina horrelako saltokietan ez dago diferentzialtasunik, zuek eskaintzen duzuena. Zuek eskaintzen duzuena, zuek modelo batetatik ez dituzue ez dakitzen bat. Gainera normalean ez dut erosten oialakola... Claro, nola egin dezakegu lan, kontzientzia hori berpizteko edo zen garai batean egon bat zegoen. Lehenengo eta behin dagoena erabili. Erabili behin eta berriro. Eta ez duzuenan erabiltzen pasatu beste bati. Gero askotan berrerabili daiteke. Oial hori egin daiteke zerbait horrekin. Dela nik adibidez motxilekin eta osagarriekin egiten dudana. Eta gero, saiatu behar gara erosten produktu bat, jarraitu behar fokalatzen ez? Nahi dezuna. Txekiztuko Eta gero, erosi behar da produktu bat? Sostengarria. Eta zer da produktu sostengarria? Ez da bakarrik produktu bat dagoena egina, saiatu behar gara erosten produktu bat dagoena egina ahalik eta hurbildu. Guk ere, artisauok edo ekoizleok saiatu behar gara erosten produktua materia ahalik eta hurbilen. Hori ere, horretan ere kontzientziatu behar dugu guk. Esaten dizut horregatik, deno kontzientziatu behar dugu. Ni ez nahiz la maspuri eta eske oso zaila da, gainera, eta baina ez du nire burua matxakatzen egiten ari naiz, aldudan guztia eta horrekin pozik nago. Baina zaila da, zaila da, lan behar du goiara bat. Bilatuko dugu, zabalduko ditu kajoia, bale? Hemen ez. Gainera. Ai, barkatu, jazta. Zakurra balitz koske ginen duke. Jazta. Eta gero, saiatu behar gara produktua egiten den tokian, jendea egotea baldintza honetan lanean, gu gaude, teorian, gara okerrena. Zazkenean ordu pila sartzen ditugu. Baina, pertsonaldua gara, ari gara egiten gustoko duguna, orduan, ez dugu inor gainean ari dena
edo baldin badira ere tailer textilak, ez direnak artisauak, hori ere esan behar da, arropa egiten dugu guztiok ez gara artisauak. Daude tailer batzu direna textila, lan egiten dutela jende pila bat ez dakitze, baina bueno, gutxienez jakin behar dugu pertsona horiek baldintza honetan ari direla lanean. Hori oso garrantzitsua. Eta hor daudela aurrak lanean. Jakin behar dugu, erosten dugun arropa gehiena dagoela egina ez dakit non, eta dagoela egina, hor dagoen jendea oso baldintza txarretan dagoela. Eta gero, idilikoena da egitea produktu ekologikoekin. Edo badaude beste produktu batzu direla berrerabiltzen diren fibrekin, baina, hoberena da produktu ekologikoak erabiltzea, ze berrerabiltzen diren fibra horienak, normalean akrilikoarekin nahazten dute, eta hori da plastikoa. Orduan, joan behar dugu hori ebitatu behar dugu. Sorrerara joan behar dugu, eta ikusi ze ari garen bultzatzen gure eroskete horiekin. Kotoia ekologikoa izan behar da, lanean dagoen jendearentzat hobe delako, jantzi behar duenarentzat hobe delako, eta lurran dako. Osea, oso importantea da. Botatzen diren pestizidak direlako pasada bat, eta gero lur hori ezin da berriro erabili. Osea, kontuan bizirik, eta gero urak zikintzen dira. Pestiziekin, eske da, dena hori da. Eta gero, jakin behar da ere, oihalak ekologikoak eta sustengarriak direla. Hau da, oihala egiten egon diren pertsonak gehienetan emakumeak, baldintza honetan daudela. Ezin gara haiekin ahaztu, osea, ari gara egiten kriston sarraskia herri horietan. Ekologian eta sozialki eta humanitarioan eta zentzu guztietan. Osea, ikaragarria da egiten ari garena. Gauza guztiekin, nire bakarrik nahiz hitz egiten nire gara. Bai. Baina horrela, adibide pila jarri genitzakela. Hori da. Orduan, pues nola konbentzitzen dudan ni jendea, pues txapa guztatzen. Claro, baina horretarako gaude. Azoketan. Nik adibidez, pues daukat web orrialdea eta saiatzen sortik saltzen. Badaukazu gainera hor web orrialdean blogak tal hori eta hori da. Saiatzen naiz gauzak jartzen, jarri beharko nituzke gehiago, baina eske no me da la vida. Baina, niri adibidez, nik azokena ez dut galdu nahi. Zera harremana bezeroarekin eta gauza hauek azaldu behar dira aurrez aurre. Hori horrela da. Zer jartzen dituzu txarpelak, jendeak ez ditu irakurtzen, eta ni saiatzen naiz eta azalpena jaso beharra. Esan behar dizu gauza bat, gero eta gehiago baloratzen dela ekologikoarena. Ikusten pizten ari dela kontzientzia hori. Igual pizkat modan jartzen ari da. Zorionez edo zoritxarrez. Hori da. Ze batzuk gaina modan kontuan sartzen garenean, eske benetan ez gara kontzientziatu da, rollo modan dago eta jazta, ez? Baina, ongi. Etorri dadila kontzientzia lehenago ondoren, etorri dadila. Hori da. Aurreko gunen esan zian emakumean. Oial organikoa, kotoi organikoa da, zer da hori, ekologikoa dela, ekologikoa, barazkiak bezala! Bakoitzak asoziatzen du. Entzuna daukan, hori da, barazkiak bezala. Alazne, zure egunerokoa, zu asteburutan esan dezagun, edo orain igual udan astean zehar gehiago, ez dakit, baina suposatzen dut asteburutan izanen dela zure lan egun edo salmenta hori da, ze astez egonen zara josita josi. Lan egiten dut etxean, daukat bajeran tailerra montatuta. Eta zu bakarrik zaude. Eta ez duzu pentsatu beste inorartzea, zu gustora zaude ekoizten duzunarekin, ongi doakizu, gustora zaude egiten duzunarekin, edo pentsatu duzu beste norbait hartzea. Ez que dauzkat bolara, segun. Claro. Historia da, nire lanean ez dela bakarrik jos. Bilatu behar dituz azokak, eraman behar dut sare sozialak, oso importantea dela, saltzeko. Eraman behar dut web orrialdea. Lan pila bat, argazkiak atera igo, bakizer, kontuak. Ze, klaro, ni asesoria bat egon ematen dut, kakati bat naiz, eta zenbaki kontuarekin, zaiago profesional batekin. Baina, eraman behar dut dena faktura guztiak ordenatuta, kuaderno batean pasatuta, dena. Eta hori da, egun bat, Bai, siniste izu. Egun oso bat, goizean goiz hasi eta gauean bukatu. Txitxarea duzu jartzen egun horretan. Ez dut jartzen. Azoka komentatu dituzula, bai.
nik erakutsi behar dizut azoka bateko... A ber, Begira. Uste diaz, ezta? Usten dizudan? Bai, begira. Ai, txus! Kaixo, Alasne. Hemen harrapatzen nauzu furgoneta egokitzen azokara eta juteko. Zu badakizu hori zer den. Placer bada, zurekin azoketan topo egitea. 11 barre bota dugu eta botako ditugu. Oso lan politxe iken dozu, badakizu ni zure lanaren fan bat naizela, zure oial koloretsuak, zure motxila politia, zure lan konprometitua ere, zure oial ekologikoak, zure genero gabeko jantziak, hori da artisautza behar duena. Eta hon gauzatxoa, bakitzu, ni oso fan naizela ere zure minigonatxuena. Noizko alako minigonatxo batzuk XXL. Muxu handi bat eta azoketan ikusiko garen. Muxu. Guapo. Entzun duzu, esan dizun? Noizko gonatxoiek XXL. Egiten ditut. Baina berak ez du horrelakorik. Baina, jingo diot nahi duenean. Uste Zagan berro, bera badaki gainera, ni naizela super, horren aldekoa, vamos. Behar denean, nik egiten ditut. Nik egiten ditut gauzak neurrira, aur txikien dago debei. Dauzkaztu, enkarguz egiten zu lan asko. Bai, hori da. Nik... Eta gero beste kontu bada, Alasne, ez dudana pasatzen utzi nahi. Generoarena. Bai, zuk esaten duzu, jantziek ez dutela generorik. Ez daukate. Eta horren adibide da, ere, zibilkaz ikusentzat egin duzun azkeneko lanean, Bai. jarri duzu gona batek, soineko batekin, ez? Hori da. Egin nuen goiko partea da frak moduko bat, eta bukatzen da soineko batean. Gora bat da. Volanteekin, bere lunarekin, nini super volante zale, lunar zale, lore zale. Historia da nik egiten dut, beti esan dut, nik egiten dut nire gustoko arropa. Bai. Orduan, maite ditut pila bat gona, maite ditut pila bat volanteak, bueloa, ez dakit zer, koloreak, egin izan ditut prakak. Bai, ikusi ditut. Oira? Aurrentzako? Dirudienez ez dira hain mutilendako. Osea, como lo oyes. Bai, esaten dute, baina hau gehiago neskendako, claro, ni dauzkadan modeloak, dira nire hilobak eta nire lagunak eta las más guapas. Orduan, niri esaten dit jende pila batek azokan, egiten dudala, azoketan, egiten dudala bakarrik neskendako. Ez duzu mutilendako ez ere egiten. Kasieran isiltzen nintzen. Ja. Bai, eske gero eta okerra gora ematen Ateratzen zaizu Alasne Guerrera txantreana? Eske gainera ikusi behar dituzu mutikoak sartzen dira eta, claro, nire postua ematen dut txutxeria den da bat, denak koloreak. Orduan sartzen dira eta ikuste dituzte gonak eta jasotzen dituzte, eta nire diadema jartzen dituzte, begian, rollo pirata, rollo ez dakitzen. Eske neskek egiten dute gauza bera. Ez da, mutile daukate reakzio bat, eta ez, orduan, ari dira jolasten. Haietzat arropa bat da, berdin zaie, orduan, maite dituzte nire gonak. Osea, eskenik badakit. Pues entzun behar izan ditut komentario pila bat, ez hori neskatuen dako da, baina hola eta kendu eskua eta dena, osea, mesedez. Zaila horren aurrean erreakzioa. Eta orduan nik esaten diet, begira, nik egiten dut pertsonen dako arropa. Eta gero norberak aukeratu behar du, baina utzi ozu aurrari aukeratzen. Berak aukerat, nik ez dut esaten eta ez dut esan nahi. Ez, hasi behar duzue erosten gonak mutilendako. Ez, baina mutilak aukeratzen badu, nik saldu ditut gonak mutilei. Seguro? Maja, izan zen superpolita. Claro. Heldu batik, hori, ala jotzen. Bueno, txus daukazu hor esperuan, Bai, jarriko, ez du jarriko. Eta gero horrek esperatzen du, baina gero du jantziko, oso klasikoa da, gero. Hori jetak egin baino pantalla horrean ongi gelditu da. Maite dutia. Seguro, oso harreman hona izanen duzu zuen gaztisa ugileon artean. Bai, gainera oso rollo hartu dugu. Claro. Eginen duguna da, falta zaizuna, gero arrautzena eta guzti hori, orain egingo dugu telebistan bezala. Hola, pixka bat zirpantzera, bale?
Ba, listo. Zure artisau lana gaurko da hau. Bueno. Pistoa. Alazne joan izen pistoa. Bueno, Hori da. zure etxeko Bai. ohikoa dena. Ezpeletarrena, Ez da Juanistarrena. Ah, ez, ezpeleta. Bale. Gero probatuko dugu, baina galdetu nahi duzut, Alazne. Oso murbildurik zabiltza zure proiektu honetan, erabili proiektu honetan. Eta aurrera begira, ze asmo dituzu? Aurrera begira, asmo berria. Bueno, ikasten jarraitzen. Formakuntza da oso egunerokoa? Bai, ni joaten naiz, astero patronaje eta eta edututziko. Gainera emakume talde batean gaude eta forestora. Eta da pixkat gainera beharko duzu ere, bai, ez? Etxean bakarrik lan egin edo noiztenka. Orduan ikasten jarraitu eta gustatuko litzaidake asteaia gehiago helduen dako arretak egin. Baina, bueno, egia da lanak jaten duela egunero. Eta eske ez dit beta ematen, urtero dazkat plan berri pila bat. Eta gero oso gauza gutxi berriak edalizten ditu. Bueno, baina seinale ateratzen duzun horrek asetzen zaituela ere bai. Bai, eta jarraitzen falta. Saltzen oso ongi eta jendea jarraitzen du eskatzen asko, orduan ez dit beta ematen gauza berriak sortzeko eta niretzat hori oso importantea da. Ze pozik, ez? Bai. Ze txikitan zure, noiz oparitu zizuten zure lehenengo josteko makina? Ez, josteko makina ez, dena eskuz egiten nuen oso helduan nintzen arte, baina nire josteko makina, nire lehenengo josteko makina erabili nuena banean, zen nire aminarena. Ara, bai. Ba begira, ze opari eman dizun. Bai, eta gero hiltzenean dola gutxi hartu nuen pedalana, daukate gongelan, bai, eta noiz bai jarriko dut martxan. Hartu nuen erabiltzeko igual azukaren batean begira, polita. Baina pisatzen du, klaro da, de hierro forjado, osea. Bai. Baina bai, bere aiak izan dira lehenengo bin makinak, eta bera izan da eroso garrantzitsua nire proiektuetan. Bueno, horregonen da zera nire. Zure ibilbide guzti honetan, Alazne placer bat, joan izuzteleta, placer bat izan da, eta beste batean jarraituko zuzure, bai? Erabili hor dago, fitxatzea zaude. Jarraituko dut azoketara jaten, hori izango nahi plaza guztietan, eta interneten, eta sare sozialetan, eta nahi duzuen erako, hemen nago etxan. Eskerrik asko, eta zuei betikoa, jakin nahi baduzue, datorren astean horretzen dugu, ez utxik egin, Aio, orain zure pistoa. Probatu behar dut, Venga. Hombre, ez dugutxuko hemen. Lehenengo horrela eta gero platerera edo... Nahi duzu bezala. Txeran nire gogo batzina bezala.